Egunon, gaur, gure institutuko normalkuntza bloga, non dagoen eta nola sartu algaren, bertako baliabide interesgarriak ikusiko dugu. Lehenengo, joanengo gara, IES Abadiño BHiko web horrira, gero mugituko dugu beruntz, eta hemen ikusten dugu normalkuntza proiektuaren bloga dagoela. Sartu egiten bagara, berehala izango da, hemen proiektuaren barruan ikusten dugu normalkuntza proiektua zertan datzan laburki, eta hemen behan dago normalkuntza proiektuaren bloga. Sartu egiten bagara, bertan ikusiko dugu blogaren sarrera desberdinak. Hasierako sarrera pizkat garatu alizateko, klikatu, eta hemen ikusiko ditugu hainbat lotura erabilgarri. Euskaraz trebatzeko, badaude hainbat, zozentzaile ortografikoak, itzultzaileak, aisialdiarekin lotuta dauden hainbat web horri interesgarri, musika, aldizkariak, aldizkari zientifikoak, gero badaude elkarteak, inguruko elkarteen web horriak, interesgarriak izan aldirenak, edo bestelako elkarteen loturak, interesa baldin badako zuelako arloaren baten, badago lehiaketaren berri, sare sozialak, euskaraz daudenak, eta hemen amaieran badaude joku batzuk interesgarriak izan aldirenak ziuentzako. Sarrera hau da, justu, otsailak baten igotakoa. Espero du balegarri izatea.